maide da zarak inoen altzota berazte egitikan, eta piskala zaitzearen entzungo Josue Zirenak eta txistuk eta lasaion zitezte ziklista lasterketa bado, gazten ziklista lasterketa, eta horiek gure bikote bezalaxe, bereak dutena erakutsi nahian da dabiltzate. Zertarako, etorkizun baten, gaur giron gertatu bezalaxe, Euskaldun bat oleitzar bat, irazteko. Mikel Niebe iraziu gaur giroko etapa. Eta hemendik narrire txalo bero bat, bek entzun dezan. Eta Mikel Niebe Zerbinoko magaletan jardun da, eta garateko magalen azpin, etorriko datostioan, Ane Etxezarreta Laza Olaberritian, eta Zara Iriarte Laza Bilabonatikan. Txaloak zuentzako! Atxalde ondan hoi.
asko zazeren aiago, dantza eta kantuekin, gaudelako urriago, ezko ego alderago, ezko ipar alderago, bidasoatik arago, Euskal Herri bat darago.